Proposamena iritsi zenean, proposamena ez nuen espero, zer dago, ez zaude gauzoen zai, zentzu batean, 15 aldia ezagutzen duzu, badakizu tradizioi daukala, artistekin lan egiteko, kartela egiteko, zentzu batean, hori bada, tradizio hortan sartzea. Nei musika asko gustatu zait eta gustatzen zait. 15 aldian gertatzen dena da musika klasikoei buruz digoala dana gaia. Nire zaletua naiz. Niretzako mugarria izan duzan arte ederrak, bizkata arte munduan murgiltzen nahi nizanean musiko bezala sati. Momentu batean lotuta zeon arte munduakin, bere garaieko arte munduakin. Esperientzia politena musika popean izan dutena, izan dutzen horrein da denbora pixka bat, eta huilko zuzenian ikusten. Zergozan, orkesta bat bezala, orkesta bat bezala, oso polita. Beti dago idea bat, lotuta egon behar dula kartelen agertzen dana, zertaz dijoan kartela adierazteko. Esan nahi dut, signifikatua eta zentzua pixka bat. Egiten baldin badugu, beste ikuspuntutik ikusi eta zinu mundu hortan zinu ezberdin bat sartu, irudi ez dana, nik uste igual kartel bezala, hobeto lan egingo lukela. Konbentzio asko daude zentzu hortan. Musika irudikatu nahi baldin baduzu, jartzen duzu sol, fa, esan nahi nota bat, eta badakizu musika buruz aizeala jarri duzu, piano bat, badakizu musika. Eta orduan, hoi ez nuen egin nahi. Ez du ordezkatzen 15 aldia. Da, 15 aldian kartel bat. Hemen daude, prozesuari lotutako frogak. Hasieran saiatu nintzen pixka bat behiratzen, zeo zerrek lan egingo luken kartel bezala. Lan hauek dira argazkik, momentu ezberdinetakoak, pentsatu da hemen gero testo bat dijoala eta adierazgarri bat dijoala. Gero ere bai, marrazki batzun argazkiak, eta dira argazki mugituak. Eta nola musikakin lotuta dauen ere, pentsatu nahi nun, tematikoki musika gertatzen dena da, musika ez da ezer vibrazio bat ez baldin badago, soinu ez baldin badago, mugimendu bat ez baldin dago. Baina kartela bezala iruditzen zitzaizkidan aulak bezala. Beste aukera bat, baina arazo bera da naukan. Orduan, nola ez negon oso adoz gauz hauekin, erabakin nun azkenean, zinu bat nik asmoatzea. Nire oraingo artelanakin pixka bat, marrazkiakin lotuta dagoen zinu bat. Nizan lehike nota ezberdin bat, alfabeto antzeko bat, izan lehike koiti behiratuta nahi baldin badezu figuratibo izan, kosta bat, geografia antzeko bat, eta hor nola itxasoa nola mugitzen dan. Eta beste aldetik, interesan daukan, kartela plano ez izatea. Photoshopekin egin bazen du bezalako plano bat izatea. Baizik nahi nun, marrazkia eta gola landua baldin bada zentzu batean, marrazki horrez zer adieraztea, materialtasun bidez. Orduan, egin nuna da, zinu hoi, o marrazki hoi, o forma hoi, pixka bat irristegin. Irristasun horrez sortzen du hor beste kolore bat, beste kontraste bat, eta horra agertzen dena da irudimensioko zinu bat. Eta urrundik ikusten dezunean, errepentik ez dezu ikusten forma plano bat, baizik eta volumen bat hor zintzilik. Hola egin dugu eta, mendik aurrera, ikusiko ditugu zintzilik nunbait.